Amaikagarren atala. Bat. Delituagatik salatutakoak eskubidea dauka errugabetzat jo dezaten. Errudun dela legez eta jendaurreko epaiketan frogatzen ezten bitartean. Epaiketan, bere burua zaintzeko berme guztiak ziurtatuko zaizkio. Bi. Ekintzak edo beharruzteak izandakoan herrialdeko edo nazioarteko legeriaren arabera delitu ezpaziren, ezingo da inor kondenatu. Delitua egitean ezargarri den zigorra baino larriagorik ere ezingo zaio jarri. Errugabetasun presuntzioaz ari garenean, esan nahi dugu, delitu giletza salatutako pertsona ez dela erruduntzat hartu behar errudun dela frogatu arte. Lurralde batzuetan, kontzeptu hori da fidantzapeko askatasunaren oinarria. Hau da, salatuak, epaiketa bitartean, eskubidea dauka aske bizitzeko. Atalean, salatuaren defentsak berme guztiak izan behar dituela esaten da. Hau da, salatu orok behar du abokatu bat, bere defentsa antolatzeko eta bere errugabetasuna frogatzeko. Eta hori horrela izango dela ziurtatzea, estatuaren ardura da. Salatuak ezin badu abokatu baten lana ordaindu, estatuak berak jarriko dio bat. Justizia argitasunez eta modu irekian aplikatzen denean, berme guztiak edukitzen dira. Hau da, epaitegietako sigisagak praktikan nola funtzionatzen duten ikus daitekeenean. Eta hori, epaiketak irekiak, hau da, publikoak direnean bakar-bakarrik da posible. Atalaren bigarren zatian, legearen atzera eragin ezari egiten zaio erreferentzia. Adierazpen horrek, atzera eragin ezak, esan nahi du, inor ez dela zigortu behar egindako zerbaitegatik, egindako hori egin zuenean, legearen kontrakoa ez bazen. Naiz eta ekintza berdina gaur egun, legea aldatu eta gero, legearen kontrakoa izan. Bigarren paragrafoan agertzen den nazioarteko zuzenbidea adierazpenak, mundu osoan aplikatzeko diren legeetan oinarrituta, nazioarteko auzitegiek epaitzen dituzten gerrako krimenen eta gizadiaren kontrako krimenen epaiketei egiten die erreferentzia.